14 bat urte badia hemen gaudela, elkarte bezala Zarautzen egoitza daula, eta aspalditik bagen gogoa, Zarautzen herrian bertan ere zerbait egiteko, ez? Eta aukera aurten sortu da, eta guk egia esan ilusio handiz hartu dugu. Horkuntauko gara, iaia herrialde guztietako trikitizaleak, naparrak, gipuzkoarrak, bizkaitarrak, eta bururin nagusiena da elkar ezagutzea, eta praktikan jartzea urte guztian ikasitakoa, askorentzat. Horrela jarraitzen du movimentu honek, eta badirudi jarraipena daukala, eta igande izango da egun polita, horren berri izateko da. Goizeko 11etan elkartuko beha danok musika plazan, kanpotik etorriko dira autobusak, eta musika plazan pintxo batzuk, banatuko iskiego horrena azteko, eta gero kale jiran hasiko beha, herriko kale ezberdinetatik, eta ordubiak arte gutxu gora bera, ibiliko beha kale jiran. Ondoren, ordubitan, bazkaria ingo deu, eguraldi honakin munuan ingo deu bazkari hori, eta txarrengo balu zinema frontoian, eta ondoren 5:30 aldean, erromeria dantzadi taldearekin erromeria antolatu deu. Eta hor, bukatuko genduke jaia. Hori da azkenian aberasgarria ere, adin diferentetako jendia edo baita, trikitixarekin ere, maila ezberdinetako trikitilariak elkarrekin nahastuta jotzeko aukera izatea, ez? Zaletasuna dakan edonork parte hartu dezake edo etortzeko animatu nahiko genuke, ez?